Aupa, kaixo, nagorenaz eta hau da nire lokala, Txaramelgo Sotegia. Gustuko alduzu, Ba esen nire lehenengo aukera izan, ez da bigarrena ere. Aitaren negoziotik hurbil ireki nahi nuen nirea. Hemen, erdigunean. Jendea ezagutzen baitut eta jendeak ni ezagutzen bainau. Alokairua oso merkea esen arren, mundu guztiak gomendatzen zidan zona hori. Etxetik hurbil neukan eta oinez joan ahal izango nintzateke. Abantaila ugari. Are gehiago, lokal bat ikusita eta hitzartuta neukan, dena kontrolpean. Lo que Nagore no tenía controlado son otras variables, el turismo o el factor novedad del comercio en la zona, o que un local grande permite ampliar los servicios. Además, hay zonas con mucho movimiento de gente, pero solo hasta las 7 de la tarde. Bai, lekurik aproposena zein den zehazten duten datuak daude. Eta ona da, aztertu eta kontuan hartzen dituen pertsona batekin hitz egitea. Hain zuzen ere, hauxe da nire bijeko aholkularia. Behar bakoitzerako lokal bat dagoela ikasten da. Ekintzaile askok lokal hauetan egiten dituzte lehenengo pausuek, batez be, startups direlakoek. Ni, orain, Bilboko Alde Zaharreko kale paregabe batean nago. Hasieran ez nuen inor ezagutzen, eta orain nire auzoan nagoela sentitzen dut. Apostu itzela eiteko aholkua eman zidaten eta superpozik nago.